Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoan, Ondora taldeko sortzaileak Ibai eta Elisa izango ditugu, proiektuari buruz hitz egiteko. Ondoren, Josu Zabalaren kasuari buruz hitz egiteko, Nerea Zabala eta Egia ilunpetik argira ekimeneko Amaia izango ditugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1886an, Haymarketeko sarraskia Chicagon. 3 egun lehenago, 8 orduko lanaldiaren aldeko greba abiatu zuten Ameriketako Estatu Batuetako 200.000 langilek, eta Chicagon protesta handiak ziren. Maiatzaren 3an poliziak tiro egin zien eskirolei kargu hartzen ari ziren grebalariei eta 4 langile hil zituzten. Hurrengo egunean, horien omenez ekitaldia egin zen Haymarket plazan, 20.000 pertsonarekin. Amaitutakoan, poliziak han jarraitzen zuten langileen aurka kargatu zuen. Norbaitek lehergailu bat jaurti zien eta agente bat hil zuen. Poliziak tiroka erantzun zuen. 100 zauritu eta 7 langile hil zituen. Gertaerengatik, Chicagoko 8 lider sindikal berme juridikorik gabe epaitu zituzten, eta haietarik 4 urkatu 87ko azaroan. 5. batek bere buruaz beste egin zuen exekutatu aurretik. Nazioartean elkartasun uholdea piztu zuen, eta maiatzaren lehena Haymarketeko martiri horien oroimenez ospatzen da. 38ko egun berean, Vatikanoa Frankoren alde lerratu zen, gurutzada nazionala goraipatuz. 36ko gerraren hasieran ezen posizionatu, frankistak Eliza Katolikoaren etsaien aurka ari zirela pentsatu arren, gerra beraren aurka baitzegoen Pio 11. aitasantua. 1928ko ekainean harremanak guztiz normalizatu zituzten frankistekin, eta 53an Kristoren orden gorenarekin saritu zuten Franco, Elizari eskainitako zerbitzuengatik. Hainbat urteren ondoren, 1970ko maiatzaren 4ean, 4 ikasle hil zituen tiroz Estatu Batuetako Guardia Nazionalak Kent Stateko Unibertsitatean, Ohioan. Vietnamgo gudaren aurkako protesten testuinguruan izan zen. Maiatzaren batean, Nixonek iragarritako neurrien aurka milaka gazte mobilizatu ziren, eta istiluak izan ziren leku askotan poliziarekin. Maiatzaren 4an deitua zegoen protesta berri handia debekatu egin zuten agintariek, baina milaka gazte mobilizatu ziren eta Guardia Nazionalak bortizkeriaz egin zuen haien aurka. Hildakoek Alison Krause, Jeffrey Miller, Sandra Schauer eta William Schroeder zuten izena. Albisteak izugarrizko astindalia ekarri zuen Estatu Batuetan, eta ikasle greba masibo abiatu zuen. AEB luze zabaleko 100 eskola itxi zituzten eta kalkulatzen da 4 milioi ikasle atera zirela protestan kalera. Washington DC hiriburuan egindako manifestazioan adibidez 100.000 lagun batu zirela estimatzen da. Gertaera hauek indar handia eman zioten Vietnamgo gudaren aurkako borrakari eta ikasle mugimendua erradikalizatu zuen. Kenik, 81ko maiatzaren 4an, istiluak izan ziren barrikadak Madrilen emandako kontzertu baten ostean. Leganesen izan zen eta kontzertu amaitu zenean, askok beren etxeetara itzultzeko garraio publikorek ez zutela eta protestak hasi ziren. Tren zerbitzurik ez zegoen eta hiri arteko autobusak orduro pasatzen ziren, 1000 lagun inguru hirian sakabanatu ziren kalteak eraginez, autoak eta zenbait eraikinetako kristalak hausten. Zeinbait zauritu ere izan ziren. Ekainaren 23an ere istiluak izan ziren leku berean, milaka gazte bildu zituen La Polla Recordsen kontzertua bertan bera geratu zenean. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Maiatzaren 4ean, astelena, Queer Cinema, Maria Lirribasen Joven y Alokada, 18 urtetik gorakoentzat. Iturramako Zibiboxean izango da, arratsaldeko 7etan doan, aurrez izena eman da. Maiatzaren 6ean, asteazkena, Iturramako Zibiboxean baita ere, ikusi, entzun, txalo egin. Marcel Barrenaren El 47 filma. Doan, baina aurrez izena eman da. Egun berean, emozioen kudeaketa. Hitzaldia, kontemplaziozko bizitza, emozio ondagarrien aterpe. Arrosadiako Zibiboxean 7:00. Ostiralean, bisita gidatua, 2. zabalguneak eta etxe merkeak. Goizeko 11:00 hasiko da entzierroaren monumentutik. Izena aldez aurretik eman behar da, 2 eurotan. Larunbatean, murgiltze esperientzia magikoa. 3 elementu Pompeloko Zibiboxean.
Eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 5etan eta 7etan gazteleraz izango da. Eguerdiko ordu batean eta arratsaldeko 6etan eta 8etan euskaraz. Sarrera 3 euroko izango da. Azkenik, maiatzaren 10ean igandeko musikak. Navarra Queer Chorusek kontzertua izango du Kondestable Zibiboxean, eguerdiko 12etan, sarrera librearekin. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroako garraioak gidari falta du eta 600 gehiago behar ditu. Lehenengo puntuan, bataz besteko adina 55 urtetik gorakoa da, eta prestakuntzaren kostuak eta epeak desabantaila dira. Bigarrenean, enpresek atzerrian dauden gidariei jotzen diete eta migratzaileen erregularizazioa aztertzen ari dira. Argazki nagusian, korrikalariak Iga de Montrealera, 285 metroko altuera, igotzen. Honen titularrean, Montrealen lokatzazpian garaipena. Moja Oiart eta Izaskun Bero, Extreme Iga 17. edizioaren irabazleak. Tartean, horiz, Altsasu Kataluniarekin harremana estutzen du. Bestetik, 200 kilo esparrago ordu betean. Eskuineko berrietan, 15.557 metro karratuko geruza batek estaltzen du autobus geltokia. Ondoren, euria eta ekaitzak asteburua arte komunitate osoan. Jarraian, bikotekakoa, Sagardui eta Gamindek Iruña konkistatzen dute. Azkenik, lehenengo txanda, emakumezkoen Osasuna Bek Mallorcari irabazi dio. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Pandemia hasi zenetik, 4 osasun zerbitzutik 3 itxaronaldiek gora egin dute. Txosten batek Nafarroan aldi baterako enplegu tasa handia dagoela ohartarazten du, batez ere erizaintzan. Irudi nagusian, atzo Dikastilloko Esparrago azokako parte hartzaileetako bat. Honen lerroburua, barazkien erreinua. Dikastillok eta tuterak zainzuriak edo orburuak bezalako produktu emblematikoak ospatzen dituzte. Eskuineko berrietan, ibilgailu elektrikoen kargatzeko sarearen edapena moteldu egiten ari da. Azpian, osasun arduradunak kondenatu dituzte lan gatazka larri batean egindako ekintzengatik. Jarraian, OPEP Plusek egunean 18.000 petrolio upel gehiago ekoitziko ditu. Goiko berrietan, Nafarrak Saharako kanpamenduetan. Ondoan, Sofia Esparza, Bartzelonako institutuan. Azkenik, Raúl García de Aroren goleko eraginkortasuna. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Sexu bidezko gaixotasunak hartzeko arriskua handitzen ari da Euskal Herrian. Giba izan ezik, sexu bidez transmititzen diren infekzioak gora egiten ari dira EAN, sexu jokabideetan izandako aldaketen ondorioz. Argazki nagusian, gazta berria dastatzeko aukera eta jai giroa Idiazabalen. Idiazabalgo azokak denboraldiko gazta berria dastatzeko lehen aukeretako bat eskaini du asteburuan. Eskuineko berrietan, Alberto Cruz politologoa eta nazioarteko analistak dio. Golkoko inongo herrialdek ez du Israelekin aliantza sendotuko. Ondoren, Real Sociedadek txapeldunen ligako txartela ziurtatu du. Azkenik, erreportaia Mikel Zubimendi. V-bikoitza 74, mundua argitu zuen Balentria. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Autobus geltokiari eraiki berritan hasi zitzaizkion itoginak. Ordutik, adabaki bidez saiatu dira erantzun ematen, baina ezinezkoa izan da. Orain, 2 futbol zelaia adina tamainako asfaltozko geruza izango da urtanta etengabeetatik libratuko dutena. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Aralar irratia, ez dadila uina eten. 35 urtez Aralar irratiko mikroen aurrean egon eta gero, Martin Juanenak erretiroa hartuko du. Lekukoa Jon Urtasuni eman dio. Maiatzaren 16an urteurrena ospatu eta Juanena agurtuko dute Lekunberrin. Sanferminak iragartzeko kartela aukeratzeko epea gaur amaituko da. Iruñean erroldatuta daudenek gaur arte bozkatzen aldute 2026ko Sanferminak iragarriko dituen kartela. Jaiak hasteko 2 hilabete pasatxo falta direnean, dagoeneko ezagutzen dira epaimai teknikoak aukeratutako 10 kartelak, aurkeztu diren 288 kartelen artean. 10 proposamenak, denak desberdinak, Kondestablearen jauregian bisitatzen aldira.
behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski. Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Elise eta Ibai, zer moduz? Ondo, pozik, hemen Eskerrik egotea. asko gonbidatzea erron bai. Plazer batzuek hemen izatea. Ondora taldeko kideak, konta eguzue zer da Ondora eta zer da proiektu hau? Ondora bada, Ibaiek eta biok duela urte desente sortzen hasi genuen proiektu bat, berez Ibaiek eta biok psikologia ikasten ezagutu genuen elkar. Eta lehenengo, 18 urterekin ni enteratu nintzen Ibai gitar jolea zala, berak jakintzunik abesten nula, holan, parece un poco de pelikula, baina holan izan zen, lagun batzuengatik, eta horra seginan elkarrekin jotzen, eta hilabete batzutara Uniondoko taberna batean jotzen, koberrak jotzen. Orduan urte oso bat pasa genuen hor jotzen, koberrak jotzen beti, gero pasa ginean txiringitu, gaztetxetara, baina beti beste pertsonen kantak gure bihurtzen edo bertsonatzen. Eta holan pasa genituen urte asko, beti asko disfrutatzen, baina guztiz ondo jakin gabe nora agindua zen. Paraleloki ere, lan bat daukagulako, gure hori bidea dana, eta azkenean hortan jartzen genulako energia gehiago. Baina duela 2 urte, nik uste, bai, Ibaiek agian gehiago sentitzen zuen behar hori edo desio hori zeozer propioa sortzeko, eta, paraleloki ni ere lagun batekin izketan, Idoiakin izketan, pentsatu genuen Jose bat ez dugu zeozer sortzen. Eta hor ja hasi ginen, Ondora izena sortzen, jartzen gure proiektuari, porque momentura arte gu baginan, es muy kutre baino, Ibai eta Lisa ginen. Orguleko polborinean kontzertua, Ibai eta Lisa. Orduan, izena jarri genuen proiektuari, Instagrama ere, sare sozialak, eta horra zinean ja beka guztitara juntatzen, Josu Erbitikin diskoa grabatzen, eta hortik ja hau guztia pasada, baina gila da nahiko holan izan dela prozesua, ez? Bai, nik uste halko ginakela mugatu esatea, ondala zenbat, 2 urte hasi genuen proiektu bat dela, ez? Baina nik berez usteot karreria luze bat eukalatzetik, eta oso ritmo motelaz, jungazela itxuri emoten, igual momentu oro jakin bai, korri itxuri emoten gebazela ez, baina bai oso motel, ze ni bereziki eskorra izan da beti urrengo pauso bat emotea, ez da tipo, azten joten elkarreaz igual residentzian, eta guazen saiatzea taberna honetan kontzertoa lotzen da nik, keba, taberna horretan ez, porque tal, tabernan joten hasi ginen. Eta gero, guazen saiatzea aparte taberna honetan, beste toki honetan, eta nik, taberna honetan egon da, ja aztin egun bat ez, beste kontzertu bat bai. Bai, insistentzia asko eta gero. Hombre, claro, piko ipala izan lezuk, bai. Baina nik uste Ondoran sorkuntza ofizial hori izan zala lehengoko bidaren nien itxan nahi izan eskorra, ez? Tipo, guazen saiatzea zehose propixu etxen, zen nik uste igual 8 urte eta gero ordu duguela, ez? Gure kantak etxen saiatzen azteko, egin baten bueltan emoteko jasotako guzti hori. Eta nik zan eman, bai, gero hori izan eman, bale, ez da ize bekata orkestu dira, diru lortzeko eta tal, da nik, hori igual ez, baina bai, prozesu oso motela izan dela, ez, eta lento garatzen jundana. Bai. Orain sartuko gara pixka bat zuen lan propioan, atera berria zuen lan propioan, baina galdu nahi zuen izenarengatik, klaro, denbora asko pasatzen duten izenik gabe, komila tartean, eta baten izen bat aukeratu zen duten. Nola erabaki zen duten, ze ideia izan zen dituzten, eta zergatik Ondora, zer esan nahi du? Nik beti esaten dut pixkat broma, baina berez pixkategia da ere, iritsi zela momentu bat nun edo izen bat jartzen genion proiektuari edo proiektua desagertzen zen. Holan zan, porque izan zen kriston gatazka gure artean ze izen jarri. Izan zen, de hecho, Ondarrutik Donostira bidai batean, horrengo gunean beka batera presentatu behar ginen eta izena behar genuen. Orduan, hasi ginen pentsatzen, nola askotan nik uste gure proiektua bai eraiki dela bi polo jorratzean edo batzean, ez? Ibaitani oso ezberdinak gehalako zentzu askotan, gusto musikaletan, entzuten dugun horretan eta garen horretan.
Orduan, hortik hasi zen, bipolo. Bipolo batzean zer gertatzen da edo, nola batzen dira bipolo. Eta orduan hasi ginen, ondarrak. Zeo zertaz edo zeo zer egiteaz geratzen dira ondarrak. Niri etortzen zitzaizkian, como erderaz den retales, ¿no? Los retales que quedan de tela y se van juntando, orduan puzle bat egiteana, ondarrak, gero gu psikologak izan da eta gure inguru osaba kriston petardak, kriston intensak beti bueltaka gabiltza munduari eta bizitzari eta emozioei, orduan esan genuen, zeo zer izan behar du zer ikusia ondoratzeakin, zeo zer profundizar, baina baita hundirse, orduan hori dena batzerakoan, iritsi ginen ondoratu hitz horretara, eta gero ikusi genuen nola ondora atxekin bada ondoratu edo ondora zentzu hori hartzen dula, baina ondoratxe gabe hitz egiten dula pixkat jendea gerturatzeaz, eta gure helburua beti izan da betidanik hasi ginen momentutik kontzertutan gure jendea, gure musikan eta gure kontzertuan parte izatea, ez izatea soilik jote dela txapa kantando y tú me escuchas, ez, porque gutzako horrek ez dauka zentzurik, orduan, hau guztia lotuta eta batuta nik uste ez ondo azaldu dala. Bai, oso ondo. Nitzako izan zen ultimatum bat, alan bixin eban zan, dakau kotxeko ordu bete, izen bat bilatzeko, eta bestelan, ez da guataten ez diskoik, ez taldeik, ez iso, ez. Eta zorionez, Elizak proposatu ban izena, eta nire baldintza bakarra zan, ene bala nahi zeo ze bakarrik positibo, ero zeo ze bakarrik negatibo iradokitzen ban izen bat euki, ez. Orduan nik uste ondoran dikotomisa horretan, ez, izkixe batute zehose bizkat iluna guarala eta izkixe kendute zehose bizkat argitxu haua, egin baten sormen aldetik gauza geixak abioten dizela, zehose negatibu izango bazen baino. Ikusten denez, bai ematen dizkiozu eta gauzei, izen erabakitzeko, prozesu guzti hori egitea, ez da eraixa justu horrekan komentatzen zuten talde batzuk talderen izen erabakitzeko, egin zutela horrela semifinal eta final proposamen bat, ez horrekin alderaz da, badago buelta emate hori. Ez que bi izatea arazo bat da, batzutan hona da, baina bi izatea horretako nik uste arazo bat dela, porque es bere hitza eta nire hitza. Eta orduan ez semifinal, que semifinal. Hori da, nork apurtuko du ez, desoreka ba. Claro, ja semifinala zan, hasieratik. Bai, gure arteko zeo zer da eta bai, bada nahiko gatazkatsua. Aipatu duzu Josu Orbitirekin grabatu zenutela disko bat, zer entzun dezakegu disko hortan, nola definituko zenukete? Sonoridade aldetik ni beti esan dut ez gazkuletzen bat berreza deskribatzi, ez, disko horretan baturo zen kantak. Nik esango neban lehen aldiz, azteko ez, entzuleikela guk idatzi dagoen kantan bertzinoi bat taldiaz, ez? Bate izan Josu Orbiti, bajun Joseba San Sebastian, da tekletan Idoia Surmendi, suerte handi bat izan dela eurakin partekatu alixati sorkuntza prozesua hau, ez? Eta kanta emotzen ikuste beste isate bat asko errespetaten, ja guk geuka genuen biko formato horren, ez da nik esentzixi, baina alda batea, bai kantak eruten besteleko batea, igual kanta batek isate bizkat funky gexa, beste batek folkerutz hartura hau, beste batek rock, ero pop rock doinurutz, ez? Eta ez da izan abarkako, berba bakar baten eman jakingo esaten nik gero. Autore musika esan dugu, elkarrizketan eta nori esan dut, baina trampazo, ez? Idoiak esan zigun, behin beka batera orkesteko esan gini, Idoia ze estilo gara gu, eta bera, autore musika. Hori esan genuen, bale, autore musika. Orduan hori, horretzen dugu. Zer moduzkoa izan da prozesua musikari horiekin, ze edo nork ez du lehenengo diskoa grabatzen musikari horiekin? Bai, izugarria, osea, kristono paria izan da. Nik beti esaten dut, estudiora jotea izan zala como el txikipark de los adultos, benetan diot. Osea, izan ziren, ez ziren hainbeste egun izan berez, bai egun oso intentsuak, baina plazerra izan zen, supererosoa, supererraza, Josu Orbiti kriston tipo majua, majua eta gauzak asko errezten ditu. Porque lehenengo disko bat grabatzera eta produzitzera iristen zehala beldurrakinean nola izango den zer egingo da, baina Josuk oso erraz egiten du dena, oso ondo bideratzen du dena eta baita oso ondo sostengatzen ditu zalantzak eta, gertatzen handiren bagian momentu tensoak de bagian, hau ez dut guztoko bagian bai. Eta gero, Joseba San Sebastian más de lo mismo, kriston musikazo eta pertsona, eta Idoia Surmendi, laguna izan da, Idoia Surmendi bertan egoteak niri kriston lasaitan sun eman zidan, eta laguntza handia izan zen ere ez da. Okerrez banago, diskoan ere badezu Idoiarekin kantu bat.
Izan da pixka bat laguntasun horren eredu bat, edo izan da benetan hori esaten zenuten, ostras, eske hemen idoia egon behar da. Ba, berez, nik uste diskoa grabatzen hasi ginean ez genuen buruan idoiak kolaboratzea. Osea, niri idoian ahotsa eta idoiak egiten duen oro pilo bat gustatzen zait. Baina, bueno, hor zegoen, zeklista bezala, produkzioan laguntzen ere, eta jazta. Baina, egia da, Euriur produzitzen hasi ginean, egin genuen, produkzioa edo preprodukzioa egun batean eta horrengo gunean ja, grabatzen hasi. Eta gau horretan, justo idoiakin gehatu ginen lotan bere etxean, eta bueltaka genbilen ibaietan, jo, que guai esta canción, ze polita, pilo bat pegatzen du agian idoiakin egiteak, eta idoiari pilo bat gustatzen zitzaion kanta, orduan bai izan zen, zer ez improvisatua, porque nik buruan eukan, que guai seria kantar con idoia ez. Baina bai izan zen, kantu hori aukeratzea momentuko zer. Ikusita idoiak gustoko zula eta ere hartzen ari zuen bidea, eta hor proposateko nion berez, gau horretan. Diskoa grabatzerakoan, egin dezuen diskoa entzuna, baduela, aipatu dizuet hasi baino lehen, soinu nahiko propio bat, estilo nahiko originala iruditu zait. Zein izan dira zuen erreferenteak, zuen iturriak, nondik jaso dezue? Ba, ni saiatu nintzen konstientemente aukeratzen, ez da antzerako, ero desberdinak izango zin disku garai horretan entzuteko, ni, adibidez ez duzte itxurazko aukenik, ez? Ni garai horretan nebien entzuten asko berri txarrak, ez? Revisitaten euran diskografixi, eta ez neban jakingo, influentzia aldetik ez, nik esango neban batez disko horretan da zela era batero beste, urte askotan zir joro zen koberrak, ez? Amy Winehouse, Fito, pillo bat, estilo diferente. Bai, eski nik uste oso galdera zaila da, hasteko oso referentzia ezberdinak ditugulako eta nik uste diskonen referentziak bai diala txikitatik entzundako kantak, ez ba? Zuk esan duzu, bezala agian momentu hortan niban egoen Olaintzi arte pilo bat entzuten, Ibilbedi pilo bat entzuten, baina gero badago nik asko entzun dut txikitatik Aretha Franklin eta zuk asko entzun duzu Berretxarrak edo Fito, orduan, Kriston mix potentea da. Claro, honen aurretik 8 urtez, odaipatu duzu, elkarrekin jotzen egoteak emango dizue nolabaiteko ohe bat erortzeko lasai bertara eta esateko, ostras, hau badaukagu eta honek elikatzen gaitu ere, bai? Bai, eman digu hor, nik uste referentzia aldetik, klaro, 8 urteetan zehar, kapazak izan geha, gure bi guztu horiek batzen, lantzen, jorratzen, eta hori, nik uste hori izan zala, ondoran lehenengo erronka, duela 8 urteko erronka, ez? Eta orduan hortik nik uste gauzak askoz errazago sortu dirala, eta horrek ere 8 urte horiek, eta beti esaten dugu eman digutela kriston kaioa zuzenekotarako, eta orokorrean elkarrekin gauzak sortzeko, elikatzeko eta eraikitzeko. Diskoaz gain, irudia ere nolabait zaintzen duzue, portada oso polita daukazue. Ze puntutaraino zaintzen duzue irudia edo musikarekin batera lantzen duzue edo aurretik musika, ondoren irudia nola egiten duzue lanketa hori? Nik uste irudia desente zaintzen dugula. Azkenean, nik uste denontzako ez. Agian denontzako ez, baina oskontzako garrantzitsua dara ez. Begietatik eta entzumenatik sartzen den hori dena jorratzea ez. Estimulu guzti horiek. Eta irudia sortzeko momentuan, kantak jada sortuak zeuden. Egia da, nik argi neukala iruditegian atzean Titare, badela Donostiko tatuatzaile bat egotea nahi nula. Berari proposatu genion bukaeran, behin kantak egonda, baina proposamena edo proiektua izan zen guk kantak bidali genizkion. Azaldu genion pixkat gure perla da, berak oso ondo hartu zuen. Oso majagia esan, gure perla osoa entzutea, eta hortik eraiki zituen irudiak. Guk pista gutxi eman genizkion alde iruditegian aldetik. Nolabait, nahi genuen ikusi, berari zer sorrarazten zizkioten kanta horiek, eta orduan hori holan izan zen, eta superpozik. Egia esan gaude Titarek egindako lanakin, porque tatuatzaile izugarri izateaz gain, bada ilustratzaile oso ona. Horrein ipatzen dezula, ez du bertigoa ematen hainbeste delegatzea zerbait eta uztea sorkuntza beste norbaiten esku, jakin gabe zer egingo duen? Nik uste guri lasaitasun punto bat emozkunela, ez egixera ez dakaboela idean dik. Natxe iruditerise zaintzen saiatu,
ez dakau idean dirik, ez? Ze kolore zera, atzetik. Bai geuka genuen, igual, gure abia puntun inguruko, ez? Idea gexa eta igual iritzi bat, nik uste amendik alko zala juen, ez? Ero beste lekonetatik, ero abesti xakalan izan dago, irudixe, igual, más o menos, baina lasaitasun handi bat izan za jakitxi. Batez beran lan abixoi guztaren gazkunelako ja aurretik, ez? Orduan jakin jori nik uste errezarala beste pertsona baten gani pintxi beste zeu. Bai, eta nik uste pertsonalki ere konfidantza asko ematen digula, nik beti esate dut tatuaje hau berak egin dit. Orduan, aukera eman banion, kriston puxka handia egiteko nera zalean, nola ez diot, egia da, nola ez diot honetan ere konfidantza jarriko. Eta gainera pertsonalki gertuko pertsona da eta konfidantza oso daukagu berangan. Orduan, claro, ez genuen berdina egingo edo zeinekin nik gutxien ez dakite baiek, baina berakin bai oso erraza, gainera. Aipatu duzu, zuen perlada aipatu zeniotela. Zein da zuen perlada? Zer kontatzen du diskoak? Zer esatuen zuen bertan? A ber, hau zurea da. Hau nuri, bale. Nik uste gure perlada izan zala, osea, nik ondoran lehenengoko kanta bixak izan zenak, ez? Nik izango neman izan zile udazkena eta ara. Eta lehenengoko bi kanta honek sortu zin, osea, bixok egin baten bizitzen gehoazen, ero bizi genuen dolu prozesu desberdinetatik, ez? Nire kasun zen hiri batetik jun bi irixatik nire horren atzin, ez? Eta hiri horretan bizitza zen pertsonak igual bentsat frekuentzia bardin horretan gexa ez ikusten ideatik idaitxako kanta bat, despedida kanta bat, eta Elizan kantu, beste despedida bat, ez? Beste erixotzan inguruko kanta bat, eta beste dolumota baten inguruko kanta bat. Orduan, hori izan zen abia puntu bisontzako, eta bai nik uste horrek markaen dabela ez, zintzotasun batekiko igual tendentzia bat, ez? Dena isati norberana da hori konta, eta ikusti bestingan, zelan jasoten da, ero ze eragin dauken. Eta behin hortik hasitxe, saiatu ginean, bisontzako relevantik dizen gaixak aukeratzen, ez? Bai politikuk, bai pertsonalak, bai izan azaldu, sozialak, o lo que sea. Eta gure ikuspuntutik, kontaten saiatu gai horrek, eta kanta forma hori emon. Eta nik uste beti izan zen prozesu ez, kanta bat musikukin graba, Joseba Zidogaz eta bar, eta gero behin dem hori eukitxe gure laguna erakutzi. Eta erakusten gentzen irrika horregaz ez, zer gazen etxen, zer norabide da bien hartzen, zer reakzioi, eta buken lagunak entzun dakun, eta zorionez nik uste superarrera politxe hitzen dela, ja disku urten aurretik ez. Bai. Hori ere gure perladi bizkat ez da. Bai, eta gure perladan barren ikuste eta diskoan tituloan ikusten den bezala, gure perladan oso presente egon dela ikustea nola bizitzako gauza horok badituela bere argitasunak eta bere iluntasunak, eta gure disko osoan zehar ilustrazioetan, tituloan, kantetan beti jorratzen da dikotomia hori nik uste. Ez dago doluan, eriotzaren gatiko doluan kantan edibez, nik Josukin izketan, de hecho musikalki ere, esaten nion kanta hau ez da kanta triste bat soilik, porque dolua ez da soilik tristea, dolutan haserrea daude, dolutan gauza asko daude, eta nola dikotomia hori ia nik uste kanta osotan eta kontzeptu osoan dagoela, ez da ez ona ez txarra baizik eta biak aldi berean. Kantak sortzerako garaian nola funtzionatzen duzue? Zuek bakarrik parte hartzen duzue, musikariak parte hartzen dute, nola izaten da hori? Bale. Kantak sortzeko momentuan, kantak sortuak daude musikariak gabe. Gu biak bakarrik. Ordu normalean nik uste prozesua izaten dela. Gehienetan, Ibai etortzen da riff batekin, gainera Ibaiek pasa ditzazke orduak eta orduak, como buen gitarrista riff bat ateratzen, orduan etortzen da super motibat eta riff batekin. Batzutan lehenengo aldian nila motibatzen naiz, batzutan insistitu behar du pixkat, baina hortik ja riff bat aukeratzerakoan hortik ja abiatzen da. Berak ere agian ekartzen du, riff hori sortzerakoan badauka esaldi bat buran, orduan buklean, ni nahiko kritikona naiz batzutan, konfidantza asko daukagu, eta nik uste ere horrek asko errazten duela prozesua, bi gairala eta konfidantza asko daukagula, orduan horrazten gara ja aukentzen, augeitzen, esto me suena demasiado tal, esto no, eta horrela hasten da, hor ja ni hasten ez agian giro batzuk proposatzen, edo berak jada esaldi bat egin du, orduan ni horren gainean beste zozer abesten dut, eta horrela nahiko berak hasten du prozesua normalean badelako kriston, pasaitzazke, nik pixo bat miresten du orduak eta orduak eta orduak riffak ateratzen eta inspirazioa bilatzen, eta behin hori eukita ni ja sartzen ez prozesuan, eta behin arteko zer da, gero da musikariengan jartzerakoan ere
kasu honetan estudioan, bai, hasi zirela haiek ere eraikitzen, ez? Claro, porque gure kantak berez iritsi ziren estudiora soilik ahotsa eta gitarra izan da. Orduan, haiek bai parte hartu zuten, baina nolabaiteko bigarren tanda edo bigarren pasadorretan. Badago diskoan kanturen bat bereziki gogoratzen duzuena sortze prozesuagatik edo zerbait berezia gertatu zelako edo? Wow. A ber, nik uste zuk bai. Bai, osea, nik adibidez kontako neban, graba genuen lehenengoko bi kantak, uste genuelako igual horrek izango zen, ela lehenengoko adelanto bisak izan zin Ara eta Poema. Eta niak ordaena Ara grabateko orduan super erresa izan zela, ez? Eta pentsan eban, disko guzti grabatin prozesu hori alantxik izango zela, baina gero aia zan Poema, eta nik adibidez Poeman bai opin eman zalantza geisha, ze derrepentin hartu ban norabide bat, igual nik pentsa baino bailongua, zana, eta ez alako, bastai, desberdine, nik burun neukan nire horren desberdine. Eta nitzako pixkat tentsua izan zen, grabaketin zati hori, baina gero lortu neban baketzen. Kriston kolapsoa eukitzen. Porque Ibaiek nire adibidez, nik entzuten dut mamarratxeoa eta ez daukat arazeri, baina Ibaiek bai dauka joera askoz ilunagoa musikan. Claro, kanta bat eratzen badela nahiko funkia, nahiko ironikoa da kanta. De hecho, nire bera konbentzitzeko bai izan zen dut. Ironia da, Ibai, ironikoa da. Orduan lortu nun baino bai, nahiko kolapsa. De hecho, Josu erbitik oso ondo kudeatu zuen, beti esaten diogu, kriston psikologia daukala, porque Josuk ikusi zuen Ibai kolapsatzen ari zala, eta venga, lasai, goazen kalera, arnastuko dugu pixka bat, eta hortik, bueno, por suerte, kanta holan geratu zen. Osea, lehenengo kantua supererrexe eta bigarrenean ja kolapsora funtzionaten. Badago beste kanturen bat ez prozesuagatik, ez dakit esanaiagatik, abestia beragatik, gehiago gustatzen zaizuelako, dena delakoagatik kutxuna daukazuena? Justo batzu egin zian lagun batek galdera hori eta kriston galdera zaila egiten zait. Egia esan, 8 kanta izan da, denak dira nahiko gutxunak. Baina nik esango nuke nitzako Ara, baina izan, bueno, bada, egiten durako nire bizitzan, bueno, nik bizitako dolu baten inguruan, orduan kriston esan nahi potentea dokanitzako, terapeutikoa da ere. Egia da, batzutan pixkat beldurra ematen diala, askotan entzutea, sentsazioa ematen dialako gauzak pixkat gastatzen diala. Orduan, Ara da nire kantak utxuna, baino saiatzen naiz pixkat gordeta eukitzen, oso berezia dalako eta liberean, hain intensoa denez, nolabait junaizelako bere intensidadea jaisten bihotza. Dosifikatzen entzuten duzun. Baina Ara, nik uste Ara baiet. Eta zu. Niri letraldetik eskutitza guztan, osea, kanta dana guztan gazta asko, ez dik kanta pilo bat bez, ez? Orduan, bat aukeratzi ez da erresa, baina eskutitza kantin letri asko guztan gazta niri. Kontzertu begira, dagoeneko kontzertuak eman dituzue, hasi zerate baita ere musikariekin kontzertuak ematen, nolakoak dira zuen zuzenekoak? Ze gertatzen da bertan? Saiatzen ga, mantentzen ez, igual natxe bizkat formatu handixagoa erun, hasiera baten geuka genuen txikitasunan ez, eta hurbiltasunan xarma hori kontzertutan, orduan natxe hon taldi askoten dagoen, nik uste kontzertu kondion aukela hurbiltasun kutsu hori, eta saiatzen ga mantentzen bebaiko berra joten genuen garaiko ikaskuntza hori, eta zuzeneko horrek aurrea ataten publikun konplizidade hori bilatu naxan, eta bizkat azaltzen zen jan kantan atzin, ero gure atzin dan iztoixa hori. Orduan hori xaman, natxe igual kontzertu bizkat handixagoak izan, igual ez horren beste publiko aldetik beti, baina bai bentsat eszenatu izan aldetik, saiatzen gazela mantentzen guk biko format horretan joten geuka genuen txikitasun eta hurbiltasun hori. Sin duda. Sentitzen duzue lortzen ari zeratela garaioetako gertutasun hori orain ere bai? Bai. Bai, baina truku harrapa baitza, osea, bagabiz bilatzen era bizkat, ondion proposamena bizkat ajustateko. Bai, da duo formatuare evoluzionatu dela eta hori oso kuriosa da ikusten. Nola bi izan da, bi pertsona berdinak izan da, baina diskoa produzitu eta gero gure kantek norabide ezberdinak hartu zituzen eta oin saiatzen ari gara hori ere plasmatzen zuzenekotan. Eta bai, nik uste behintzat duo formatuan bai lortzen dugu intomotasuna. Beti esaten dugu eta egia da gure kontzertutan lehen galdetu zuen zer gertatzen da edo zer gertatzen den eta gertatzen da jendeak negar egiten dula asko. Oingoz hori mantentzen da, Bodegiako kontzertua superberizia izan zen. Egia da gure lagun asko zeudela, baina hori bai mantentzen da eta oin banda formatuan saiatzen ari gara ere nolabait erosotasun hori berreskuratzen. Ez delako berdina, intimotasun hori lortzea bien artean oso gertukoak gehala bandakin, baina hor gabiltza.
Abestiak jotzen dituzue diskoan dauden bezala edo moldatu egiten dituzue? Depende formatu, ez? Nik uste talde formatun saiatzen gazela mantentzen bizkat, egixela igual beti irala gora beran bat, ez? Ba, igual teklista morun ba, ez ileikela etorri, baina banda morun saiatzen ga bizkat mantentzen, horrei behuelta bat emon nahi zauen arren, ez? Nik uste ondorala bebai kantu gero zuzen egun bizkat moldatzi, egokitzi, ba, depende ze gauza lortzeko. Eta biko formatun ja, ba, oso ezberdinak, ez da oso ezberdinak esango neman, baina baina baritzen da. Ba, igual beste norabide batzuk hartu birabela, ez? Ba, talde formatutik galtzen dan hori, ba, beste era baten zentzu bat emoteko. Movida bat da, bai, porque bandakin grabatu eta gero, oin duo formatuan jotzen hasi ginean, nik nire buruan bateriak nituen, bajoa, eta pixkat tortura zen, gero ja nik uste ditzen junge ala, baina hasiera batean bai izan zen erronka de, bale, banda ez dago, zer egingo dugu oin, ez? Baina, bueno. Zer moduz ikusten duzu gaur egungo euskal musika eszena? Oin momentun itxaropentsu gaude. Egia da, galdera hau, egingo bazinidak duela hilabete bat, ilun, esango nizuke. Bai, nik espero nuen, Euskal Herria txikia izan da, errazagoa izango zala. Baina aldi berean, alde batetik eta idoiak duela pare bat hilabete esan zian eta asko lagundu zian, ez? Gu 8 urteetan zara egon gara musika jotzen, baina izenik gabe, sare sozialek gabe, inork ez dakigu izena. Orduan, disko ateratzerakoan nik bai espero nuen pixkat errazagoa edo leunagoa izatea, ez? Eta aukera, naiz eta txikiak euki, baina aukerak ateratzea. Baina berez, klaro, gu ondora sortu da, duela ezer. Ondora munduantzako ikusgarri dago duela ezer. Orduan, bai, oin, bagoaz, pixkanaka aukera kontzertuak lortzen, baina egia da, kontzertu aldetik, zaila ikusten dudala, nolabait azkenean zirkuitoetan beti badaudelako talde berdinak. Eta, ulertzen dut azkenean jendea talde berdinak ikustera juten bada, ez daude, goian daudenak ez dizkiete aukerarik emango bat, gu ez dalako talde emergente bati. Baina bai, zaila ikusten dut, egia da gure aldetik, gure espektatibak baziala kontzertuak lortzea, eta ikusterakoan ez betu nituela kontzertua lortzen hori bai izan zela pixkat bajoia, ez? Porque yo no te digo que quiera ser, ez? Ez que gure desira benetan bihotzez soilik bada, ez? Zuzenekoak jotzea eta gure diska mugitu alizatea. Orduan, oin gabiltza gauzak lortzen, baina egia da, kontziente izan gehala zenolako garrantzitsua dela beste goi aldean dauden pertsonetan jartzea baino basarea egitean garrantziaz, ez? Jabetu gara eta inguruko jendeakin batzea eta gauzak sortzea eta baina, oin hobe, baina duela hilabete bat. Baina hilabete baten hainbeste aldatu baldin bada, seinale onari izango da. Bai. Hombre, bai. Jo, eske, egun un aste bat, batean, klaro, nik presentatzen dut gure proiektua denetara. Baina denetara, nik uste jende guztia bezala, beka guztitara, deialde guztitara, gaur justo honako bidean aterazit Instagramen talde berri bat ozara, baita gorde dut bazta da. Baina, orduan, gazta askotara presentatzen gara, eta gero batean, aste baten hasi ziren deitzen, jo txiko, parece ser, baina bai. Pixkanaka, egia da, 8 urte egon gehala bai, baina oin hasi gehala berez, munduantzako, orduan, pazientziakin eta pixkanaka. Esaten dezunaren arira, ez, askotan belarrian egabe juten zaigula askotan entzuten diren gauza horietara. Zuek presioa sentitzen duzue musika egiterako garaian, edo nabaritzen duzue zuen belarria ere horrera doala konturatu gabe, edo nola borrokatzen duzue gaur egun modan dauden gauza horien aurka, edo nola besarkatzen duzue hori? Nik uste, nik bentsat, sortzerak orduan alderantziz uste gotonarala, influentzia horrek presente eukitxe, eta gero uste gainera errepika ezin jatizela. Orduan natxe saiatu ez da ize pertsonan soinu, ero doinu bardinak etxen ez da zure lortuko, porque pertsona hori eta zuza, eta teknikamente, eta historia pertsonal aldetik oso desberdinak izan eran, natxe inspirazio iturrin boron hartu ez da sekule bardina izango. Orduan ni saiatzen da, besarkatzen eta aukeratzen, guztako aztan amendik hartzi bizkat eta amendik beste bizkat, eta nik uste hori aberaz garrixerala. Ez to sentiuten presiñoi ba morun, kontrako guzti igual, incluso irakaskuntza ba morun sentiuten dut, aukera hori euki alixati ez, de pertsona desberdinak handik, ero influentzia desberdinak handik ikasi. Zer dator orain ondorarentzako? Kontzertuak. Espero dezagun kontzertu asko. Bai, porque berez gure helburua bada, gure musika mugitzea guk pilo bat disfrutatzen dugu zuzenekotaz.
pilo bat eta gogoak ditugu ez, zuzeneko asko emateko. Gero, bueno, gabiltza Laister kanta bat daukagu ateratzeko, kanta berri bat, baiek dion bezala izango litzateke diskoan 9. kanta, baina beste utzi izakin produzitu eta orduan beste norabidez berdin bat hartuta. Eta, bueno, gogokin hori kanta hori ateratzeko, zuzenezko asko emateko, eta, bueno, baita ere ezagutzeko, claro, gu Ibai Ondarrokoa da, ni Iruñakoa naiz, eta kontziente gara nola Donosti inguruko sarea, bueno, daukagun sarea bada gure lagunen sarea, baina musikalki ez dugu jende asko ezagutzen, eta bai gogoak ditugu ez, pixkat saretze hori ere egiteko, eta, bueno, ez dakigu nola funtzionatzen du oraindik guztiz panorama guzti hau, pixkanaka goaz, baina, bueno, gogoak ditugu hori ez, jendeakin batzeko, eta ikusteko ea nola agian Euskal Herriko movida hau agian inguratuta eta lagunduta errazagoa den edo ezberdin mugitu gaitezke ez agian hobe eta saretuta. Begibistan orain badokazue kontzerturik udarara begira edo udaberri bukaera honi begira? Ez dakit aipatu ezakezuen agian oraindik ezin ez esan. Bai, ondo. Eta Elisa Fexakin famagoa, ez di baino. Bai, de hecho, asteazkenean publikatu behar dugu kartela oso txarrak gara sare sozialik orduan gabiltza. Ikusten jende askori gertatzen zaiola hori oraindik. Badaukagu maiatzan, maiatzak 10, Ibarran, Ibarrako gaztetxean, asteburu kulturala daukat edo alako zer, eta hor egongo gara. Hurrengo asteburuan ezer, baino 2 aste barru Hondargain txiringutoan daukagu Deban, ostiral batean, gero, bueno, datetan edo datak Instagramen publikatuko ditugu, porque buruz agian txartosa ditu. Gero baita ere baukagu Tolosan, taberna batean, Airu tabernan, eukiko kontzertu bat Iruñan ere, bueno, leku guztietatik, gabiltza, udan ere, herritan, eta ateratzen den oro egia esan. Jendea, adi egon dadila saretara, jakiteko zehazkin nunetan ez izango den. Non ikusten duzu ez zuen burua hemendikan 2 edo 5 urte barru? Buah, ze galdera, Total. Nik bintzat ez dakat bat bergi. Bat bergiz ez da ze toki hartuko eraben gaur egun duten lanak, ze toki hartuko eraben gaur egun duten musikik. Gustako aztan alako antzeako oreka baten mobiuten egoti, baina egiz izan ez dakat bat bergi ez. Ze gauza asko enbiribitxe honetan. Argilerra ordan ju eta ez da bat berreza eta... Bai, nik konfiantza daukat ondoran gan, esan ni oso optimista naiz. Iba izan beste, orduan hor gabiltza. Ez dakit, espero dut, ez dakit, si ya dispuesta a soñar, piloa gustauko litzaidik estudiora bueltatzea Laister, porque piloa disfrutatu nuen eta sortzen jarraitzea ondo saretuta egoteare hori beti. Eta, bueno, egia da, 2 mundu horiek jorratzen ez, gure arlo profesionala ere ezinbestekoa dela musika horrela eramateko, ekonomikoki. Eta gero, ondora proiektua mugitzen, albezain beste. Bai, hori nik uste musikiaz lotura bai gogola beti, bisok hilarte ez, porque hori eitzen dugu, baina ez da, naturaz. Ez da txendara gero ze toki alkotza guen emon horrei publikoki, ez? Si eukiko guen baliabidik beste diskoa garateko, ero tempori, ero tal, baina musika etxen seguro bai hori. Eta ondorak badu ametxen bat? Bai. Nik uste talde formatun gira txiki bat antolatzi, nitzako amets bat izango zela. Eta joa lixati frekuentzi izan baten, astero, talde formatun kontzertu bat, ero gexa, albara, nitzako amets bat izango zen, bai. Bukatzeko, bikote, zer esango zeniokete ondora ezagutzen ez duen horbaiti? Wow. Entzuteko disku abixotze zen joguela, eta saiatu gazela kariño pilo bat ipintzen horretan, eta nik uste kontalduen dana baino erabilgarriago izango gorala, disko horretan gordetzen saiatu gazen hori. Eta inkluso edonork bizi izan dituen gauzetaz hitz egiten dugula. Nik uste erraza dela, kanta orokin konektatzea egin batean edo bestean, hasi que, bueno, entzutea. Bai, da gaina ordu erdi baino itxiara, hasi que ez batzu gustatzen be baten forazko ez da izango. Saiakera hori itxi. Oso ondo, gonbidapena luzatu duzue, mila esker bi etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehenbeste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Eskerrak eman, gu bezalako talde txiki bati aukera guen batearen azkenan ezinbestekoa da, edo asko eskertzen dugu, beste leku ezberdinetara iritsi izatea, así que mila esker zuri. Plazer bat zuek hemen izatea eta behar duzuen erako, hurrengo arte. Eskerrik asko. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, eta nire patineterako, eta autonoma banaiz eta bajama nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat.
Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur, asteleena, zaparrada eta ekaitz kontuekin jarraituko dugu. Zerua nahiko estalia egongo da eta tarteka euria egingo du. Zenbait tokitan mardul bota dezake. Horrez gain, ipar osagaiko haizea ibiliko da eta nabarmen freskatuko du. Maximoak nekez gaindituko dituzte 15 graduak. Aste artean ere giro freskoa eta ezegonkorra nagusituko da. Zaparradak eta ekaitzak izango dira. Arratsaldean zaparradak mardulagoak izango dira eta ekaitza lehertzeko probabilitatea handiagoa izango da. Egunaren bukaeran atertzera egingo du eta gauean giroa lasaiagoa izango da, batez ere barnealdean. Temperatura minimoak zertxobait freskoagoak izango dira eta maximoek antzera jarraituko dute. Mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, zertxobait biziago kostaldean. Ziertzoa ere indartu egingo da Ebro ibarrean. Kaixo eta ongi etorri gurera, Amaia eta Nerea, zer moduz? Ondo bai. Gaurkoan, egia ilunpetik argira elkartearen inguruan hitz egitera etorri zerate, eta horrek dakarren guztiari buruz. Lehenik eta behin konta eguzue nortzuk zeraten, eta zer den elkartea, zer den egiten duena? Bueno, ni Amaia Erdozia naiz, ni naiz egia ilunpetik argira elkarteko kidea, eta pixka bat kontatuko dizuet zein dan gure ekimena edo horren berri emangatera etortzen naiz. Ni Nerea Zabala naiz, Josu Zabala Salegiren arreba, eta ni familiaren ordezkari bezala etortzen naiz. Ados, orduan, elkartearen nondik norakoak edo zeintzuk dira? Bueno, elkartea sortu da nolabait behar bat zegoelako, 29 urte daramagulako Josu Zabala Salegiren heriotzaren inguruan gertakizunak argitzeko eskaera eginez. Familia beti mantendu du bizirik ez egin nahi hori. Eta momentu honetan, iaz udazkenean sortu zen aukera bat, nolabaiteko berriro orduan ikertu ez ziren hainbat gauza edo berreztertzeko edo aukera dagoela. Eta ura sortu zenean, herrian pentsatu genuen herri ekimen baten bitartez berriro bultzatzea egitasmo guztia. Nereak zue Pakorekin eta elkartu zinetenean, eta hola sortu zena, ez da? Bai, sortu zen egia esan 29 urte daramatzagu nolabaiteko borroka hontan, egi horren atzetik, eta saiakera pila bat eduki ditugu borondate onakin gehienetan, baino ez duna ibilbide handiagorik izen oin, 29 urte eta gero sortu daukera, bildu bertzian, ez dakit, jarri dira bata bestina atzetik jarri bertzin gauzanak, eta jende asko do, pres jarri duna bere denbora eta bere ilusioa proiektu hontan lan eiteko, porque eske hori berda. Berda alde batetik, berda jende borondatetsua, jende langilea eta ilusioz beteko jendia, eta beste alde batetik ere berda ausartasuna, porque ez dira kasu errazak. Kokatzeko pixka bat goeran, zer da Josu Zabalarekin gertatu zena, duela 29 urte? Oin dela 29 urte Josu etako militanti izan, eta ihes intzon, horrek esan nahi du
ez genekiela bere berri, familiak ez genekiela bere berri, etxetik aldegin zuenetik, 1984an, eta agertu zen mendipunta baten, bihotzean tiro bat zuela, hilda. Inork ez zigun abisatu, instituzionalki inork ez zigun telefonoz deitu, ez zigun abisatu, entera ginean ala moduz edozein modutan, eta gero joan ginen gauz gehiagotaz enteratzen, gorpua jaso genuenean, 2 egunetara 6 esan zen atutxa kasu honetan, orduan ertzaitzan buru zena hori da, are 6 esan zuen suizidioa izen zela, eta joan ginen agertzen ziren aztar guztiak eta gero agertu ziren testigantzak ez zuten hori adierazten, suizidio bat izan zen, baino hala izan zen. Itziarren punta mendatan, mendipunta baten agertu zen hilda. Ze arrazoi izan zen dituzten ez sinisteko suizidio bat izan zela? Lehenengo eta behin Josun ezaupena. Bere ezaugarri psikologikoak, bera zen modukoa, ez? Hori izan zen lehenengo guretzat ezin sinistua. Porque zen biziak entzekoaren kontrakoa, kontrako jarrerakoa esan nahi dut. Hori alde batetik. Eta gero bestetik ezin dezu ziurtatu suizidio bat izan dela ikerketa bat, egin be. Orduan horreia jartzen zigun alarman esaten inork ez du ezer esan, forenseak, medikuak, gorputza aztertu zutenak ez zuten ezer esan, eta gizon hau zehatik agertu da hori esaten. Hori izan zen lehenengo alarma, bigarren alarma. Ikerketari gabe, oso ikerketa kaskarra eginda, berehala instituzionetatik erabaki zuten, suizidio bat izan zela, nahiz eta baziren azternak, bersio hori kolokan jarri zezaketenak. Inoiz ez ziren ongi aztertu, azterna guzi horiek, eta hori izan da, urte luze hauetan ikuste dut beti... Bai, eta gero joan diren, 200 izentzian gorputza agertu zanetik bertsio ofizial hau bota zen arte, eta gero agertzen zijoazten gauzak, testigantzak, etzen suizidiora apuntatzen baizik eta kontrakora. Zer da oraindik argitu gabe dagoena? Hilketa. Nola hiltzen Josu? Zer gertatu zen Josurekin? Zergatik desagertu zen? Josu desagertu zen martxoak 23 igande baten Bilbon. Eta 300 eta agertu zen, hori, 80 kilometrota, Itziarreko mendi hortan, hilda. 300 horietan, inork ez zuen ikusi Josu, inork ezak nun ibili izan zeintzun, eta zertik hiltzan, tiro bat bihotzen jota, dana da argitzeko. Josu bazegoen, desagertu zenean, bazegoen bere etako militante bezala, bazokan zeregin bat, eta zeregin hori egitera joan zen. Inolako esplikaziorik gabe desagertu egiten da Josu. Eta handik 3 egunetara, inorezek ez daki zer gertatzen da 3 egun horietan, desagertuta dago, inorezek ezer ez daki, eta hilda agertzen da. Ez da inoiz aztertu ongi ze gertatu zen. Bere ondoan zegoen kidea, esan zuen, bazeuzkala zer egin behar zuen egunan hartan edo plan bat, ez? Eta bapatean desagertu, eta ezak inorezek ze gertatzen da. Eta hori da susmagarritasun handiena ematen duena. Azkenean, pertsona bat ez da ezer ezean desagertzen besterik gabe, gaina ez inolako albiderik edo gabe, desagertzen da Bilbo erdian korrika maiera festa batean, jende pila baten tartean, inolako albiderik gabe, 3 egunez ez dakigu nun dagoen, eta bapatean agertzen da, handik 80 kilometrotara, ez? Eta gainez ere, inolako jabetza edo baliabiderik gabe. Hor zerbait gertatu da, eta harrigarria bada ere, orduko
poliziei edo instituzioei ez zaie kezka sortzen, jakitea, nun egon da etako militante bat 3 egun desagertuta, ez dute azterketa hori egiten, ez dute ikerketa hori egiten. Ikerketarik egoten. 29 urteren ondoren, zergatik da hain garrantzitsua kasu hau, noski familiarentzako, inguruko guztientzako, baino ez soilik hori, gizarte mailan ere zergatik da hain garrantzitsua. Porque adierazi behar da zer gertatzen zen orduan. Oso zaila da, oin kokatzia, zein zan egoera, nola, noiz, noaino, zeatik, baino gure Josun bezalako kaso asko daure, nun polizian, edozein polizian burua agertzezan, eta esatezun, honi hau pasazako, honi beste hau pasazako, bertsio ofizial nazkante horiek, ez? Hor sortzean ezina da, ezin dezula inoa jo, eske instituzioak alde hortan daure. Bertsio ofizial horren atzekaldian, orduan, danak forzatzeitu alde hortaitea, zaila da ikerketa bat ez bada baliatzen, ikerketa ez bada baliatzen judizialki dana bertan bera gelditzea, kontakizuna, eske dana dator bat, eta dana da asko. Porque hori dana kontatzia, guretzat hain erreza dan, eta hain natural dan zehoze kontatzia, bertan behira ustia, eta hor tipo bat agertu zala, bihotzan tiro bat zeukala, orduan Euskal Herrian gertatzen zen gauzaz, gauza hietako bada. Euskal Herrian historia da. Ilunpetik argira ekimenak badauzka, nik uste dut, bi ardatz nagusi. Alde batetik, egia jakin nahi dugu. Josu desagertu eta Josuren heriotza eragin zituzten zirkunstantziak argitu nahi ditugu. Ez daude argiak, badaude zalantza asko. Hori argitu nahi dugu. Argitu nahi dugu, egi hori zor diogu familiari, zor diogu lagunei, zor diogu herri guziari. Baina ez da bakarrik egia. Da ere kontakizun hori transmititzea. Nerak esan duen bezala, gaur egun ja zaila da irudikatzea nolako egoeratan bizi ginen, gauza hauek gertatzen ziren gure inguruan, eta bazen nahiko ohikoa etako militanteak halako gauza jasatzen bazuten, hil egiten bazuten, bai poliziarekin talka bat izan zutelakoz, edo esagertzen zirelakoz, berehala ezartzen zen bertsio ofizial bat, eta oso zaila egiten zen bertsio ofizial horri ja buelta ematea. Bertsio ofiziala zen, goitik jartzen zen zerbait, eta zalantzak egon edo ez egon apenas ez ziren ikertzen, edo ezen modu sakonean ikertzen. Azkenin prozedimentu bada, esan nahi dut, zu gauzena hilketa dana dauke protokolo bat. Eta hor ikerketa bado, gero hori judizialki bere bidea dauka, baina kasu hauetan ezartzea bertsio ofizial hori, eta ja danak beste edozein pertsona dauzkan eskubide horiek murriztuta gelditzeia bertsio ofizial horta. Hor dana mozteia bide danak eta prozedura hori dana gelditzea bertan bera, zeatik. Zeatik, pertsona batzui ezarri zaie, ez dakit, ilegaltasun hori, eta beste batzui egin zaie ikerketa normal bat, ez da... Hau, oroimen ariketa bat ere izan nahi du. Eta bereziki belaunaldi berriei transmititzeko, hori, badira gertakizun ilun asko garai haietan, eta horiek ere ezagutu behar dira. Zagutu eta zabaldu behar dira. Eta nolabait, orain egiten saiatzen ari garena, bada, bere garaian instituzioek egin ez zuten lan bat. Eta ez zuten nahi egitea gaina solako lana. Baziren, ez bakarrik etako militanteak, baina bereziki etako militanteak gertatzen baziren horrelako gauzetan, bazegoen nahita egindako utzikeria bat gauza hauek argitzeko. Eta gu aurkitzen gara horri orain buelta eman nahiaren. Zuk aipatzen zenuen azken urteetan hasi direla egia gehiago argitzen eta aitortzen.
Azkenan bolada honetan zuek ze aurrerapen lortu dituzue edo zer ari zarete aurreratzen? Pues egia esan kasu bezala aurrerapenik ez. Oin arte, oin eigea ikerketa honetan ez da sakontzen, baino oin arte zer lortu du, instituzionalki harrera egin digutela, familia bezala, bulego batean sartuta eta onartu dutela nolabait gauza gertatu direla, eta hor, zentzu horretan aurrera pausu txiki batzuk. Baino egia da, horien artean maila daurela. Claro, zu hil bazaituzte eta zibil normal bat bazea, igual aukera batzu dauzkatzu, baino etako militanti bazina, ostra, zaila daukazu. Porque oindik kriston kompleju hor, nola esango nuke, ez da onartzen, etako militantiak behaien eskubideak zeusketela, bestia bezala. Oindik hori kostatzea, ez daki kompleju den beldurra, ez onartu nahia. Orduan, bai da ondia aurrera pausu txikiak, baino, hori, famili batzuntza gehiago guretza baino. Eta bestalde, ikerketa mailan, igual, ikerketa judiziala irekitzeko mailan ez dugu aurrera pausorik egin, baina bai gabiltzala orduko garaiko testigantza aldiren guziak biltzen, egin daitezkeen elkarrizketa guziak egiten, aldan zehatzen ez, biltzen egun haietako gertakizunak, bai Josuren inguruan, bai garai hartan gertatu altzitezkeen beste gauzak edo hola. Jendea ematen ari da erantzuna eta ematen ari da informazioa? Jendeari da ematen eta ez da ari ematen. Ematen ari da, baina nahiko genuke hor aprobetxatze dugu luzatzeko eskaera norbait zerbait ikusi bazuen mesedez hurbiltzeko, naiz eta anonimotasunean gorde nahi izana, porque egoera zaila izan litekeen, eskatze du mesedez testigantzak hurbiltzea. Prozesu guzti hau maila pertsonalean eta nola bizitzen da. Imaginatzen dut, akaso orain aurrera pauso txiki hauek handiak zendu dituzkela, baina urte askotan zehar kasi pareta baten kontra jotzea, nola bizitzen da hori maila pertsonalean? Pues ez daukazu aukeraik. Bi aukera daure. O aurrea ikezu, o etxin gelditzezea. Ez do erdiko bide bat, eta gu aukera deu eotia, baina ez dakit aukera deun. Esan nahi dut, hola izen da, naturalki horre ongea, eta oso gorra da, baina uste guretzako horre izango zala Josui ez bedignidadi ematia, behintzat egizia jakitia, ez? Askoze hori ikusten nik, askoze bortitzo. Mina pasatzizu sentitzezun baino gehiago. Gaur egun instituzioei zer eskatzen diezue? Instituzio bezala portatzeko. Eta instituzioak izan behar dira denantzat berdin. Eta zergatik oraindik ez da argitu egia, bai Josuren kasuan, bai beste hainbat kasuren inguruan? Ni hor jartzetoin ejemplua, adibidea, igual nolan dana di joan hain azkarreta, igual jute zehatzea eta zaila da kontatzia ordungo egoera, oingo egoerakin, ez? Nanok ikusi dugu, Estatu Batuetan nola erail dituzten jendia, kotxe baten zihuna gidatzen eta polizia bi tiro jo dizkio eta nola atea dan bertsio ofizial hori esanaz, hor zijoan pertsona konduzitzen poliziak atropeion bertzitula, ez? Eta hori ezarri dute egia bezala eta hori ikusi dugu danok. Eta danok ikusi dugu nola poliziak tiro ematen eta gure begi aurrean ikusi dugu. Eta ez da zerre pasa. Zer pasa zitekeen eta militante batekin
oindala, 29 urte zuen Frogarik ez egoera gogorrarekin eta bortitzarekin, esan nahi dut, gure aurrean pasa izen diren gauzak onartzen ditugu o nolabait gertatzen dira eta ezin dugu ezer egin, imaginau gu gauren egoeran. Instituzio danak hola firme gure aurrine onda, bidik eukide. Garai hartan, bazan, etaren gatazka eta bazan nolabait estatuarekin talka egiten zuen gatazka bat. Hor badaude arrazoi nagusi batzuk izan dezake estatuak gauza hauek isilarazteko, baina horiek mantendu egiten dira. Ezin dituzte esan gertatu izan zitezkeen hainbat gauzak, hori, seguramente ezingo zirela ez legalki esplikatu ez. Eta noski isilarazten saiatzen dira. Esan dezue, instituzioek aurrera pauso txikiak eman dituztela, bulegoetara eraman zaituztela. Ze puntutaraino uste dezue dagoela borondatea, egoera eta kasua berrikusteko? Ni uste irikia dagoela kontua, irikiagoa dagoela kontua orain dela 29 urte baino gehiago, bai, baina ez dakitzen neurritaino. Esan nahi dut, administratiboki egon daiteke borondate bat zehoze onartzeko, baina judizialki agerian dago, ez gure kasuan, porque gure kasua ez dago, kasi ez da administratiboki, Beste kaso batzutaz ari naiz, administratiboki onartu direnak bortizkeriak, judizialki daudenak jatorrizko puntuan, esan nahi dut, ez dela inongo aurrerapenik egin. Aurrera pausu txikiak egin dira, bai. Asko daure egiteko, gehienak ere bai. Nik ez dut uste Josuren kasua momentu honetan instituzionalki gertakizun hauek berriro berrikusteko inolako saiakerarik egiteko asmotan daudenik. Horregatik, herri ekimen bat bezala, herritik sortutako egitasmo bat bezala eramango dugu aurrera. Eta gu horren lekuko gara, gu ari gara egiten, segurazki instituzioek berrikusi beharko zuten lan bat. Ez dut egin nahi, eta orduan hor gabiltza, bai familia eta aldugun laguntzarekin. Ze arrisku du horrelako kasuek hanzturan erortzeak? Impunitatea ohizko gauza bat bihurtzea. Hau da, zu bazin bazaitu ze utzi mendi punta baten tiro bat bihotzin dezula eta esan suizida intzeala eta ez da ez errepasatzen, orduan behaien menpe gaure, behaien eskutan egon beharrean, esan nahi dut, behaiek gure deretxoak, nola esango nuke, segurtatu baino egiten dizkigute urratu, o arrisku hortan gaure, ez? Zu jakin berdezu zer don ondo eta zer don gaizki, eta nola bete normak eta nola ez bete, eta noaino esan nahi dut danontza daude zarritxa, ez bakarri batzuntzat. Eta instituzioak ez lukete behar. Eta aurrera begira nik ikusten dut badagola gertakizunen kontakizun ez oso bat egitea. Etorkizunerako ustea egitasmo kontakizun bat ez osoa eta manipulatua alde batetara, beti. Eta argi daukat, badaudela garai haietako hainbat eta hainbat pasarte, ez baditugu guk herritik kontatzen, gertatu ziren eta gertatzen ziren bezala kontatzen, ez dituztela beste batzuk kontatuko. Ekimena sortu dezuenetik, testigantzak falta zaizkizuen arren, babesa sentitu dezue herritarren partetik edo gizartearen partetik? Bai. Eta zer adierazten du horrek? Horrek adierazten du herri hone daukan oberena jendi dela. Zalantzipe. Esan nahi dut, herri hontati sortu zin Josu bezalako jendiak eta herri bera horrek aida babesa ematen.
29 urte pasadia eta kokau berda gauzadan bezala, esan nahi dut. Oin zaila bada historia kontatzia, zaila da baita 29 urte eta gero konpromisu daukan jendia bilatzia, oso zaila da. Eta hor daure, eta gu familia bezala egongo geha eskartuta, eskezaki nola eskartu benetan. Bai. Hemendik aurrera zer espero dezue? Lanean jarraitzea. Bauzko oraindik hilabete batzuk, orain murgilta gaude pixka bat ikerketan, testigantzak bilatzen, gauzak rebisatzen, hori da momentu honetan dagoen lana, badago jende talde handi bat edo oso adituak edo oso gaitasun handikoak lanketa guzti hori egiten, horretan jarraituko dugu. Gizarteari eskakizuna berriro luzatzen diogu eta da behar ditugula garai haietako oroitzapenak dauzkatenak edozein testigantza batzutan eman dezake txikia dela, baina ez denak balioko dutela, denak eman dezakete pista bat, orduan gurekin harremanetan jartzeko, bai edo bai, hori eskatzea jendeari, eta joango gara osatzen, joango gara geldi tiratzen, eta alden enean egi hori azaleratzen, eta gero gure bigarren hori, egi hori edo lortzen dugun informazio guzti hori transmititzen berriro gizarteari. Zer esango zeniokete testigantzaren bat izan dezake norbaiti eta beldurrez esaten ez duenari? Zer esango nioke? Historia idatzi laikela. Esan nahi dut, danon artean, danon apur batekin, idatzi daitekeela benetazko historia. Ez guk asmatutako histori bat, hori ez da proiektu honen zentzua. Da egia jakitia eta anonimotasunean eman nahi duenak ere eman laikela, eta desde luego hor osatuko dela osatzen ari den zehoz, martxan ari den zehoz, ez? Bai, apur txiki horiekin ere osatuko dugu azkenean nolabaiteko gertakizunen puzlea edo. Bukatzeko Amaia Nerea, zer esan nahi du zuentzako kasu honen egia argitzeak? Nik hitz egin beharko nuke, familia bezala, ni 21 urte nauzkan, Josu erailtzen ni, eta ni beti bizi zen naiz borroka hontan, 50 dauzkat. Eta zer esan nahiko lukeen, seguruenik itxiko ziren, itxi ez diren gauza asko. Hori alde batetik. Eta gero beste alde batetik, esan bezala, historiaren parte bat idatziko litzake, eta idatzita geldituko litzake. Orain ikustea, askotan esan dut, 36ko gerra garaian gertatu ziren kontakizunak, testigantzak hilda, danak kontatzen handik eta hemendik hartuaz, eta gu gaure denbora horrean, esan nahi dut. Hemendik aurrea gauzak zaildu daitezke oraindik gehiago. Orduan, atiempo gaure oraindik egi bat jakiteko, egi batez, egia jakiteko. Orduan, hori da gure helburua, gordina, eske... Zor bat dago hor, nik uste dut. Zor bat kitatuko genuke azkenean gertatu zanaren egi guzia jakingo badu. Hendabiziko zorra Josurekin. Josurekin zerbait gertatu zan, eta aztarkitu. Bigarrena, bere ondoan gehien sufritu zutenekin, hau da, familiakin eta ondoko lagun guziekin. 29 urte jakin gabe, ze gertatu zen, behin zura Mari entzun nion, desagertuta egon zen 3 egun horietan, zer egiten ari zen, Josu? Nun zegoen, Josu? Noren eskutan, ez? Eta noren eskutan. Min hori jendu behar diogu, zor hori kitatu behar dugu. Eta guztionak ere. Gauza hauek jakin behar dugu, ze gertatzen zen egiz.
Eta badaude, hau bezala beste kasu batzuk ere, ilunpetan jarraitzen dutenak. Berandu baino lehenago, behar dugu... Eta gure historiaren parte bat dela. Eta igual noizbait emango zaio duen garrantzia. Esan nahi dut, urte batzuk pasata eta horre hontzan bortizkeri minorik kenduta, jendik emango jo duen balorea, ez? Igual gehiago, baina orduan izangoa behan du. Porque orduan ez dira testigantzak egongo. Orduan, zentzu hortan ni uste gaurela momentu honian, porque pasadia urte batzuk, jendia beldurra nolabait pixka gainetik entzeko, eta oraindik denboran gaurela testigantza biltzeko, baina hemendik aurrera gauza zailtzen jungoa, memoria ere ez da berdina, eta 9 urte 40 eta 50 ez dira berdinak, orduan, esan duen bezala, gu eta 9 urte ongea honen atzetik, oina igea, igual oin ez dut nahi deun dana lortuko, baina hasiera bada. Mil esker biei etortzeagatik gurera. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Bueno, ni bai nahiko nuke famili bezala hau sortu denei eta gure ondune hondian denei eskerra luzatzia, porque ez gea bakarrik egon, pixka bakarri bai, baino bakarrik ez gea egon, eta danon, ez dakit nola esan, danon laguntzakin gaur hemen, ez da gure meritua bakarrik, eta oin hurbildu dan jende dana lan aitea, pues hori, eskerrak eman danoi, eta berriz luzabu, zerbait ikusi zuenari testigantza hoiei, pues hurbildu daitiezela mesedez. Mil esker egiten da zuen lan guztiagatik ere bai, eta behar dezunerako hemen izango gaituzue. Eskerrik asko, zuei bai, eskerrik asko. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mil esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.